Kaixo, bideo honetan ikusiko dugu nola instalatu ahal dugun Drive aplikazioa gure ordenagailuan. Horretarako, Googleren hasierako orritik abiatuta, ohiko botoi honetatik, hemen goian eskuinean, izango dugu aplikazioa irekitzeko bidea, edo bestela Chromeen ari baldin bagara aplikazioen menuan ere bai. Eta aplikazioa irekitzeko, beti bezala, gure erabiltzaileen izena eta pasahitza idatzi beharko ditugu. Gmail kontuan ari baldin bagara, hemen ezkerrean, menuen bukaeran, lortu pezerako Drive daukagu, edo bestela hemen ezarpenetan deskargatu Drive sakatuko dugu. Orain, aplikazioa instalatzeko fitxategia deskargatuko dugu. Baldintzak onartuko ditugu, eta dagoeneko deskargatu da. Hemen behan daukagu. Bertan klik egin eta instalatzen hasiko da. Aurrena aplikazioa deskargatuko da eta segundu batzuen buruan instalatzen hasiko da. Eta listo, instalazioa bukatu da. Behin aplikazioa instalatuta, ikusiko dugu mahai gainean aplikazioaren lasterbideak sortu direla. Google Drive karpetaren lasterbidea eta baita dokumentuetara, kalkulu horrietara naiz aurkezpenetara zuzenean joaten direnak. Drive karpeta irekitzen badugu, hor ikusiko ditugu Driveen ditugun dokumentu guztiak, eta ikur honek adierazten digu sinkronizatuta ditugula. Horretaz gain, ekipoaren atazabarran, behan, Drive aplikazioaren ikonoa izango dugu, eta une oro jakin dezakegu sinkronizazioa burutu den ala ez. Ikonoan klik bikoitza egiten badugu, ekipoko Driveren fitxategiak ikusiko ditugu, lehen bezala. Eta berriz, ikonoan klik bakarra egiten badugu, hainbat aukera izango ditugu. Drive ireki edo odeira jo esaterako. Eta puntutxoetan klik eginez, ezarpenak aldatu halko ditugu. Sinkronizatzeari utzi edo karpeta jakin batzuk bakarrik hautatu sinkronizatzeko. Kontuan hartu, nirekin partekatutako fitxategiak ez direla sinkronizatzen, baldin eta nire unitatera eraman ez baldin baditut. Eta gainera, karpetetan sailkatuta ez dauden fitxategiak beti sinkronizatzen direla. Ezarpenak gauzatzeko aplikar sakatu beharko dugu. Une jakin batean kontua deskonektatu nahi baldin badugu, hemen kontua hautatu eta deskonektatu. Bestalde, Drive instalatzen dugunean, Chrome nabigatzailean ohartarazten digute aplikazio gehigarri bat gehitu egin dela. Eta guk gehigarri hori gaitu egin behar dugu. Zertarako balio du gehigarri horrek? Hain zuzen ere, ordenagailuan instalatuta ditugun aplikazioak erabili ahal izateko Driveen ditugun dokumentuak editatzeko. Eta gehigarria gaitu egingo dugu. Orain, Drive zabalduko dugu, eta hemen ezarpenetan, lauki hau markatuta uzten baldin badugu, konexiorik gabe lan egin ahalko dugu. Eta egindako aldaketak, konexioa berreskuratzen denean gauzatuko dira. Drive sinkronizatuta egongo baita ekipoan. Ohartu behar dugu berriz, hau bakarrik egin behar dugula gure konfidantzazko ekipoetan, eta ez ekipo publikoetan edo jende gehiagok erabiltzen dituen ekipoetan. Gure dokumentu guztiak bestela egongo direlako edonoren esku. Edozein kasutan, Drive gure ekipoan instalatuta baldin badaukagu, dokumentuen babeskopia gisa ere erabil dezakegu. Eta oraingoz hau da dena, ondo segi eta hurren arte.